Itxasontzi batean, Maidertxo itxasoan dago, urrutirako bidean. Hey. Animo jubilatu jauna, zer da, Maideren urte betetzea entierro bat. Hey. Eta pintxo egaldela zizia jubadio. Oia! Baizea, zeu paretxuko? Eta vibradorea? Bale guai. Ez eta asmatu zeu paretxuko diaten. Entzunteko, vibratzen den aparato zigino itak bat. Oi, Jesus, raia, telefonoa esateza dio. Eta azien esik esaldu ez torri behar. Azken bola da hontan, bere lagun minaren etxean gehatzen zaigu. Eta, Manuz, eh? Arriko egiten. Berriz! Boiziko sortzietan egauza behar egiten izan da. Eta bihar segiko du. Aste oso azuenien pasatzea? Zaiu de balde irtengo. Hori hori, kanta zerrak esaten duen moduan. Nere harriko eta plantxa maiten. Hemengo de txikilla! Ze moia ni zure lagun minaren etxean? Ba ondo, baina ez da nire lagun mina, eh? Hora. Zerionak amona zarra. Janis, eskerrik asko. Meire errekin ari nintzen. Ja. Gero arte. Maitia nahi badezu, nirekin eskondu. Harrikoa eta plantxa, egin beharko dezu. Ez, pirritxe eta porrotx, itxilduko altzeate bengoz. Martin, ez ari zu zerbait zure amai? Ama, zerbait?